Arratsaldeon. Eixo. Irukote, ongi etorri. Arratsaldeon. Bueno, zer modu zaudete ongi? Gustora etorri zarete telebistara? Bai. Itxaso, lehen aldia zenuen telebistan? Bai. Eta ze iruditu zaizu? Telebistan. Gustatu zaizu? Bai, ze badara mazue demoratxo bat hemen bueltaka, ez da? Atzeko tripak ikusten, eta Bai. gustora gontzara gure lankideekin, eta bar. Bai. Ederki. Tira, aurrera jarraituko dugu, eta orain bai galderak egiten hasiko gara Ainara, eta Jon, itxaso adimen gaitasun handiko neska da, Ainara agian zurekin hasiko gara, susmoak nondik etorri ziren? Edo nola hasi ze kontua? Bueno, itxaso gurekin alaba bakarra da etxean, eta egia esan ez genuen beste aurrik bere edadekoa ikusteko ea desberdina zen edo ez, ikasketa mailan edo jokabide mailan edo horrela. Orduan bigarren mailan nekane izeneko irakasle bat, beti eskerrak eman nahi izango dizkegula, esan zigun bilera batean, etzekiela zer egin itxasorekin. Etzekiela nola jokatu, zer erakutsi, dena berehala hartzen zuela, eta askotan lanak bukatu, eta ongi bukatu gainera, eta gelditzen zela zer egitekorik gabe klasean, eta gainea berarekin hitz egiten zuenean ere pertsona heldu bat bezalako hizketaldiak izaten zituela, eta horrela, eta orduan ikusten zuela itxaso berezia zela, eta etzekiela zer egin. Orduan, berez guk eman behar genion baimena ikastolari azterketa bat egiteko eta diagnosi bat lortzeko. Eta hor hasi zen prozesu guztia. Susmatzen genuen zerbait. Azken finean, etzen aur jostari bat buiaka etxean ibiltzen zena edo saltoka etengabe etzen, ez dakit, susmoa bat genuen. Aiton Amonek bai, bazekiten lehenagotik. Beraz, zuek susmoa bat zenuten. Jaso, zu eskolan aspertu egiten zinen? Ez dut oso ondo gogoratzen, baina dirudienez, bai, gogoratzen dudana da, iten itula damateko ariketak eta azterketak, eta beti iten itula ondo, eta dirudienez aspertzen nintzen, ez dakit. Eta itxaso, zuri esan zizutenean adimen gaitasun handia zenuela, zuk zer pentsatu zenuen? A ber, baldin badago adimen gaitasun handia duen beste aur bat entzuten, erantzun hau igual egingo zaio pixkat arraroa. Baina niri azaldua zidaten lehenagotik zertzen gaitasun handiko aur bat, eta horrela, eta esan zidatenean lagunekin egon, eta igual pixkat arrotu nintzen, zen pentsatzen nuen argiagoa nintzela. Zuek, Jon, diagnosia jaso zenutenean, lasaitu egin zineten? Nola sentitu zineten momentu horretan? Kontrakoa, nik uste dut. Zen, lehen momentuan ez dakizun nondikan hartu, gauza ere, baina gero hasten zera pixkat informazioa biltzen, eta ikusten duzu gauza ez dela hain polita. Ez zure seme edo alabari etzaiola jarri bizitzan alfombra gorri bat, baizik eta kudeatzeko zaila den asunto bat, ez? Eta, horregatik, kezka horregatik abiatu ginen pixka bat, eta hainbat elkartetan izena eman genuen, irakurri genuen asko, ikusten genuelako benetan arazoak ere ekar ditzakela, ez? Elkartea aipatu duzu, aupatuz elkartea esate baterako ez da, Ainara? Babesa eman zizuen. Bai, aupatuz alde batetik, aupatuzek hasieran esan zigun ze pausok eman behar genitun, berritzegunerako azterketa bat eskatu behar genuela ikastolaren bidez eta guzti hori. Eta gero ere asko lagundu digu Gipuzkoako gaitasun handien elkarteak, Alkagik ere bai, Donostian dago, eta bere bitartez psikologo bat ezagutu dugu, laguntzen diona asko itsasori,
eta badakigu adibidez Mertxe dela Alkagikoak ematen dituela hitzaldiak eskola desberdinetan eta horrela azaltzeko zer den eta nola jokatu daitekeen olako aurren inguruan. Jon, irakasleen formazioa beharrezkoa da, ezta? Bai, eta nik uste dute hor hutsunea handiak ditugula, hezkuntza mailan, gauza askotan bezala. Azkenean guk behintzat bizi izan duguna da, ez dagoela ezer prestaturik, ez dago programaren bat, haur hauei laguntzeko edo, eta orduan dena gelditzen da irakasleen ahalmen pertsonalaren baitan, ez? Bakoitzak bere denbora pertsonaletik ze ateratzen ahal dudan edo nahi duen haur hauei pixka bat bideratzeko eta laguntzeko, ez? Itxaso, zer moduz zabiltza eskolan? Onda. Bai? Zer da gehien gustatzen zaizuna? Edo ze ikasgai, edo zer egitea? Gustatzen zait asko orain, 3. zikloan gure eskolan egiten dugu kuadernoetan idatzi inguruneko informazioa. Eta lehen egiten genuen txostenetan azpimarratu, eta hori nire etzitzen bate gustatzen zen oso aspergarri. Baina, orain idazten dugu eta uste dut ingurune bihurtu dela niri gehien gustatzen zaidan ikasketa ordua. Eta gutxien gustatzen zaizuna? Edo agian ongien moldatzen ez zarena? Ongien moldatzen naizela soinketa, zeren inoizen naiz izan kirola eta kirola eta kirola, baina gero gehien aspertzen naizena izango zen hizkuntza zen nire irakasleak hitz egiten du, igual pixkat gehiegi eta entzuten ari bada barkatu, baina Esan egin behartzen duen. Aizu, Itxaso, nota honak ateratzen dituzu? Bai. Bai. Bai? Ongi, zure lagunekin alderatuta eta zuk nota honak ateratzen dituzu. Bai. Eta gurasoek etxeko lanetan tarteka lagundu behar diozu Ainara? Ez egia esan oso gutxitan etortzen da zerbait galdetzera. Alde horretatik, beste gurasoak entzun da, kriston sortea daukagula onartu beharra dut, zetik ez dakit ez ze ematen ari den matematiketan, adibidez. Inguruneri buruz badakit, zetik oso gai interesgarriak ematen dituzte eta beraiei buruz hitz egiten dugu etxean eta horrela, baina gogoratu behar zaio lanak egin behar dituela, noski, edozein aurrari bezala. Ez da, ez pentsa etxean gela txukun daukanik, maila garbi eta ez. 10 urteko haur bat da, bere osotasunean, baina egia esan laguntza ez du gehienetan ez du eskatu beharrik. Eta primeran jarraitzen du. Eta Itxaso, lagunekin zer moduz? Zure lagunek adimen gaitasun handikoa zarela jakinda, bereekin daukazun tratua, ondo? Nire lagunekin ondo ibiltzen naiz, baina nire txokoko lagun batzuk, galetzen didatez, badakizun norden ezakitzen, youtuberrak edo influencerak edo ezakit, eta nik erantzuten dietez ez dakidala, zen niri hori etzait bat ere interesatzen. Eta orduan hasi ziren txantxak egiten, adibez, mugitzen didate maila eta horrela. Baina ondo. Eta zuk hori nola hartzen duzu, Itxaso? Eskolan ematen dut aurra nahiko lasaia, hor gustatzen zaiola irakurtzea eta horrela. Baina gero badaukat nire genio puntitoa ere, orduan haserretu egiten naiz. Baina badaukat lagun bat, deitzen dela nire, baldin badago ikusten, ez dudala uste, baina igual dago ikusten. Agian bai. Dela oso lagun ona, eta egoten dela nirekin, eta... Jon, sentsibilitate bereziko umeak direla esaten da, ezta? Itxaso ere horrelakoa da? Bai. Asko nabaritzen da. Hor, emozioen kudaketan eta hor lan handien behar da, zen nik uste dut aurra hauek dute barneko mundu bat aberatsa ez urrengoa, ez? Eta dena bizi dute emozioetatik, eta nik uste dut hor puntua edo lanik handiena hor tokatzen zaigula egitean, ez? Hor nola kudeatu bizi duten zurrunbilo handi hori, ez? Itxaso, egia da ingurukoen sentimenduek asko eragiten dizutela?
Pues, ni gogoratzen naiz, ez dakit ze mailan, ez dakit egia den edo ez, igual handira metx bat edo, baina daukat buruan, ikusi nula nire klasiko bat negarrez, eta sinitzela negarrez. Eta, pues, ikuste ditut animaliak sufritzen eta ematit pena, orduan, pues, bai. Besteen sufrimendua ere, zure sufrimendu egiten duzu batzuetan, ezta? Bai. Ainara, hori ere kudeatzen jakin behar da, ezta? Bai, eta agian gure kasuan, itxasoren gandugun kezkarik handiena hori da, ez? Leno aipatu duen bezala, itxasok ez du antena bakarra informazioa jasotzeko, baditu antena pila bat, orduan filtrorik gabe gainera, eta jasotzen du dena modu berdinean. Orduan, guk gai gara guzti hori gauza batzuei garrantzia emateko eta beste batzuei ez, eta itxaso ez, itxasorentzat dena da garrantzizkoa. Orduan, jasotzen duen informazio guztia, begirada txar bat, hitz desegoki bat, edo ondoan duenaren joera arraro bat, ezin egona suposatzen dio, eta horrek buruan zurrunbiloa sortzen dio, eta gogorra izaten da horrelakoetan nik pentsatzen dut gaizki pasatzen duela. Itxaso, zuk haunditan zer izan nahi zenuke? Hala. Bueno, haunditan, nahiko haundia bazara zu, Bai, bazara. 10 urterekin hazen eskapuska zauden, baina tira. Lehenengo izan nahi nun arkeologo. Gero, izan nahi nun idazlea. Eta orain, nire klasekoek igual ez dakite, baina gustatuko litzaidake izatea bideojokuaren diseinatzailea, zeren gustatzen zaizkit pila bat bideojoku.